Kaixo, hauntzaren ez du lan naiz, tatuatzailea eta janpok teknikaz ziztatzen dut. Bilbon bizi nintzela, Arte Ederen fakultatean bueltan, hasi nintzen tatuatzen. Lagun batek erosi zituen beharrezkoak diren materialak, eta hor saltsatzen hasi ginen, pixkanaka hasi ginen lagunak eta gertuko pertsonak tatuatzen, eta pixkanaka eskua arintzen eta teknikan trebatuz. Baina nire esan, enun inoiz uste, dimentsagoetara iritsiko nintzenik, eta nire lana inbeste zabalduko zenik. Gauza bat da, nik prozesua nola bizi duten, eta beste gauza bat da, beste pertsonak prozesu hori nola jasotzen duen. Nik behintzat prozesuari izugarrizko garrantzia ematen diot. Momentuaren goxotasuna niretzako oso garrantzitsua da. Emaitza bada garrantzitsua. Esaten diatenez, badakat estilo propio bat. Niri oraindikan ere ikusten kostatzen zaidana. Nik uste nire autoexigentzian gatik. Baina tira, prozesuari ematen diodan garrantzia eta momentuaren erritualizazioa direla nire lanean bereizten diaten puntu adierazgarrienak. Fisikoki, nire prozesua makinaz izaten denaren nahiko antzekoa da, diseinua egin edo behintzat ideiaren inguruan hitz egin, gorputzan kalkoa jartzen dut edo zuzenean azala marrazten dut, eta azkenik horratza eta tintaz, makinaren gabe, eskuztatuatzen dut. Ikasle garaiko prekarietatea izan zen, lehenengo arrazienetariko bat, ze makinak nahiko garestiak ziren. Baina gerora makina probatu nun, eta hala ere janpoka aukeratu nun. Batetikan ez dut argindarrik behar, eta bestetikan iruditzen zait jendearekin dakaten kontaktua zuzenagoa dela. Ez dagoela erdibideko elementurik eta niretzako makina oztopo moduan bizi izan dut. Esan gara dakat, lagunek konbentzitu behar izan ziatela Instagrama egiteko. Kriston perez ematen zian, sare sozialen kontu horrek. Gerora konturatu nintzen, erraminta polita izan zitekela nire lana zabaltzeko, eta ala izan da. Txuri beltzan zabaltzen dut nire lana, nire gustu estetikotika abiatuta monokromiaz hobeto pertzibitzen da iluntasuna. Eta horren bitartez iluntasunaren edertasuna eta erakargarritasuna gehiago azpimarratzen da. Tatuaren formari dagokionez, bi hilo jarraitzen ditu dela esango nuke. Batetikan gorputzaren formaren baitan, marran bitartez tatuatzen dut, nahiko improvisatua eta aldakorra izaten dena, pertsonaren nahiaren baitan eta nire momentuaren baitan. Eta bestetikan, eskaeraren baitan, prestatutako diseinuak tatuatzen ditut. Gehien erakartzen diaten formak, naturarekin erlazioa dakatenak dira. Euskal iruditegiaren barruan sartzen diren elementuak, simbologia, armarria, estela diskoidalak, forma geometrikoak, arrasto megalitikoak, lanabesak, euskal instrumentuak.